Barkatu zuzen. Hitz batzuk esan nahi ditut. Eta ikasle guztien izenean hitz egingo dut. Begira, guretzat opari bada udara hemen igarotzea, urte osoa ikasten igaro ondoren. Eta horregatik basakabik bere horretan jarraitzea nahi dugu. Zeren zuzen gabe, zu gabe, hau guztia litzateke posible izango. Beraz? Berrizuta ondo pasatzera gato, dantzatuta bestera ikasteko asmo. Amets berria Ezagutu, maitasun hitza xuxurlatu, izarazpia oiukatu, entzun orain zuk. ezinekin noiz datorren udarik onena. Bat, bi, hiru, lau, guazen. Batzuk ez gara basakabiko ume mokoak ez. Zerua da gure